Kaixo, ni Ane Marden naiz eta Egiaren Jokoa liburu aurkeztuko dizuet. Liburu honen idazlea Anika Tor da. Gaztentzako idazle garrantzitsuenetakoa da Suedian. Liburu honen itzultzailea Jose Antonio Sarasola da eta argitaletxea Elkar. Egiaren Jokoa liburuaren protagonistak nerabe batzuk dira eta gaur egungo ikastetxeetan gertatzen diren istorioak eta eztabaida kontatzen dizkigu. Lapurretak, jokoak, festak, gezurrak. Nora eta Sabina lagun minak izan dira hortzain egitik, baina Nora bi hilabete ikastolara joan gabe egonda. Bueltatzerakoan, Sabina beti Fanirekin dabil, eta Norari ez dio kasurik egiten. Nora askola eginduko da Sabina berreskuratzen, baina ez zaioen erraza gertatuko. Bestaletik, Karin gelako lodiena eta dena baztertzen dutena, Norari hurbilduko zaio. Noraren bakardadea dela eta Karinekin ibiltzen hasten da. Baina ez du nahi jendea klaseko tuntunarekin ikustea. Orain Karin pozik dago, norbaitek kaso egiten diolako. Uste alduzue protagonistak bere lagun mina berreskuratzea lortuko duela? Karin bazertuak lortuko aldu, gelakideren bat bere lagun izatea? Liburua asko gustatu zait, nerabe gertatzen zaizkien komeriak kontatzen dituelako, eta irakurtzen duen jende asko identifikatuta sentituko delako liburuko pertsonaiekin. Oso errealak baitira. Gainera, liburua erraz ulertzekoa da, baita polita eta interesgarria ere. Beraz, liburu hau edonori gomendatuko nioke, bai gure adinentzat eta bai helduentzat ere. Anima zaitez irakurtzera! Espero dut liburua gustatzea eta hurrengora arte!